Esaidazue. Ze izen du munduko geltokirik divertigarrienak? Nola? Halaxe da, trikitraka, trikitron! Batzuetan alai, eta beti bihurri, iritsi da mirri. Askoitiako publiko, estimagarria, agurgarria eta oregarria. Gaur, zuentzat bereziki, estreinaldi handi bat. Abesti bat sortu dut, neuk komposatua, con todos los espacios mayores, menores y disminuidos. Zuentzat bereziki, Ia gustatzen zaizuen, Primizia. Amatxo, nahi desunian, yo kaixu lotirixe, zeati nahi degulako, ondo pasau, Andre Maxe, eta bar, zer, gustatu zaizue? Noski, kompositori handia bainaiz, Mirri Schubert. Ederki, aizu ikusi alduzue Pepito hemendikan? Ez duzu ikusi? Ai, alperruntzia. Ara, ikatzaz betetako karreti jakartzeko esan diot, peliperi barrena betetzeko, eta jo, lan pila bat daukagu. Beraz, komen izaigu lehen bailen astea, Hau desgrazia! Baina, Pepito, oai ez da lanturuka hasteko momentua? Aizu, ez dut kante jondo entzuteko gogorik, lan piloa daukagu, Pepito. Zer, kokolo, belauneko mina? Bai, nagusi, pena handia ematen dit, baina gaur zu bakarrik ekarri barko duzu ikatza. Bajan nago! Bajan, Altxa, ipurdi horitakin lanari, fartxante! Nagusi, egia ba? Hona hemen medikuaren agiria. Ia ba, diagnostikoa. Belauneko Eustaki Tromparen haustura. Eta lanarekiko fobia larria. Aha, 2 hilabete jokoz kanpo. Belauna zizko egina daukat. Hori egiaztatu egin beharko dut. Ia ba. Ene, oso larri zaude? Esan dizut, ez dindut mugitu. Ufa, Pepito gizagoa, baina ez mugitu favorez, Aiene? Hemen txageldituko naiz nagusi. Patxada ederrean, arpa jotzen. Ba,
hasi aurreko 10-etakoa nik bakarrik jan beharko du. Ze pena, Jo, txistorra, opilberoa, gazta, basurde burduntzian, Amona Martxelonen kroketak, txokolatezko tarta haundia, eta txirriskola freskoa. Esto nagusi, asko zobeto nago, Egon zaite hor patxara herrian, lasai asko. Baina nagusi, asko zobeto nago, jadanik ez dute zer. Begira, nagusi, asko zobeto nago, ez dut minik sentitzen, txistorra pixka bat. Mesedez, nagusi, txistorra pixka bat. Kaixo! Arratsaldeon, kuadrilla! Mirri, Txiribiton, ganoraz agurtu gure publiko maitea. Agur! Mirri eta Txiribiton itzuli ona berehala! Artaburuak, ez duzue zer ulertu. Pulamentuz hemen dagoen jende jatorra agurtzeko eskatu dizuet, kontxo! Lontxo ez duk etorri. Eta perfectamente ulertu diagu. Agur! Mirri eta Txiribiton etorri ona berehala, arr! Mirri eta Txiribiton, meserez eta favorez eskatuko dizuet. Tira, arpa jotzeak alde batera utzi, zuen edukazio ona pixka bat atera, eta agurtu pulamentuz eta behar den bezala gure publiko maitea. Tira, ni nahiago nian rock and roll martxosu bat kantatu. Baina, txirri handiak agintzen badu, agur eta hor konpo! Orain denon artean deituko ditugu, Mirri eta Txiribiton, nirekin batera. Mirri, Txiribiton, berriro! Mirri, Txiribiton! Mirri eta Txiribiton, bukatu dira jolasak eta arpaiotzeak. Orain, edota zuek publikoa behar bezala agurtu, edo nik egurtu egingo zituzet. Ulertzen duzue, agurtu ala egurtu, zuek aukeratu. Txirri, kontu bakarra esango diagu, Guri, porrarekin edo porrari gabe, allá cuidaos!
Gustonaritzen gara goxokiak jaten. Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen. Denak galduta ere eskarak eskatzen. Zein da gure leloa? Asteburua maituta eskolara buelta. Gure kalbarioak askenik estuta. Baina ezin egon bat beti ozpinduta. Zein da gure leloa? Dutxatu behar dugu ia egunero. Jaboia begietan sartzen zaigu gero. Baina gure negarrik ez inork espero. Zein da gure leloa? Katarroa rapatu muki eta guzti. Doministikua egin taurrekua busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Zein da gure leloa?
bat mikrobio txiki, garbi eta txukun-txukunak. Zen aska! Plaga honekin berehala bukatuko dut, bai hoize! Goia kaka eta matraka! Goia kaka eta matraka! Goia kaka eta matraka! Goia kaka eta matraka! Geltokia desinfektatu egingo dut. Eta zuek virus guztiak desagertu arte. Ez dut atxiko! Gora kakuzak! Kanbila! Aizue, launok, nahi alduzue gurekin eta Felipekin ondo pasatu eta lehiaketa antolatu? Seguro? Bai! Sasoia! Ederkita bide bat ez etxea txerrindan aman, ez da gaizki? Ondo. Ia ba, bi lehiaki aukeratuko ditugu, eta horretarako zozketa egingo dugu. Ni nire belauneko mina bukatuta lanean hasiko naiz. Ederki ba. Baina zenbat azkoitiar. Hemendikan ateratzen dudan izenak, honeaino, Zenbat sekolako azkoitiar. esprina egin behar du, Ea... Gaixotasuna. Iar hor dugun hemen, Joseba Martínez! Oso ondo! Horrela, sekulako esprina. Aupa, Joseba. Arratsaldeon. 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 Aizu, ni ondo bazkalduta etorri naizazu? Bai. Bai, ze bazkaldu ezu? Guatzezea? Ez. Etzean guatzen, baina seguru asko Hoi memoria bazkaldu model. ezta? Bai. Eta postra handia bai? Bai. Ederki ba, momentuz Bueno, txaloa bueno, berezako. Ederki orain, gure bigarren partaidea ezagutzeko ordua da. Ean orden bera. Hemen dut. Tania Carmona! Kaixo, Tania! Kaixo. Zer modu zaude? Ondo. Ondo, gure bizikleta eramateko asmoarekin? Bai. Bai, oso ondo. Ederki ba, gure partaidekin entrenamendu txiki bat egingo dugu, eta segitzen Ara, itzuriko Jesus. geha. Gero arte lagunok, Venga, baina! orain txegatoz, guazen, Tania, guazen. Guazen. Lagunok, norbaitek geltokian narratxa zikin utzi du. Nazka gerria, unki gerria. Baina, zaudete lasai. Mirri eta txiribitonek dida batean garbituko dute dena. Sex bomb, yeah, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sex bomb, you're my sex bomb, and baby you can turn me on. Protesto! Txirri beti, senyoreito, Tamirri eta txiribiton subalternoak. Ez zauk eskubiderik. Txiribiton? Ale. Purruzta da gutxiago. Bakoitzari berea, txirriren legea. Tira! Baina zegiten ari zarete! Zikenkeri guztia publiko maiteri bota, eta gainera aurpegira begiratuta gainera, hori da narru sendoa, Lasai, txirrizpio. Ez du berriro gertatuko. Ea ba.
Mirri eta txiribiton! Astak irtenak! Jopera, txirri, oraingoan ez zidagu publiko jatorrari aurpegira begiratu. Esetz, Ara, nik dakidan gauza bakarra da, Geltokia lehen bezain narratxe eta zikina dagoela, hori da. Bosta xola. Begiak itxi, eta ez du bat ere zikinkeriarik ikusiko. Abai, Beraz, begiak itxi eta amaitzen dira arazoak. Tiro ba, itxi zuek begiak. Eta nik konponduko ditut arazoak. Itxi ondo. Hori da, Eta orain Mirri eta Txiribiton, geltoki zikinak hain gogoko badituzue, zabaldu begiak! Baina zeri egiten diozue barre? Zeri! Bai. Zerrezpioiri! Azkenean nire benetako izaera asaldu du, beti garbi, aratz, txukun, xale, asaltzen naiz. Itxurakeriak, hirieren arroskeria beste honori betxala gustatzen zaik. Faltsua, astoleoia bezain faltsua aiz. Iaiz, astoleoia! Inbidiazion eta pentsamentu bat burura zitzaion. Leoi larroz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak, basurdeak, hartzak aseriak, astoaren igesiz zebiltzan guztiak. Horran onartzain batek bere etxolatik, zein den ezagutzen dun, belarri ertzetik. Zein den ezagutzen dun, belarri ertzetik. Hartzen du makila bat, badijoakio, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak, argana presaka. Andoa zabereak, argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arraxal barriturik makilaz gaixoa. Eztan da egin nahirik komen ziren hasi, ikusirik anoren zebiltzan iesi. Ikusirik anoren zebiltzan iesi. Zenbat asto ez dira munduan ikusten, lehoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaien larrua gainetik, gelditzen dira denak arras lotxaturik. Gelditzen dira denak arras lotxaturik. Astoak lehoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Bigarren gelditzen da nahi, baloi eder bat emango diogu. Joseba Martínezek lehenengo lehiakideak nahiago du txirrinda eraman etxean, oski, beak 6 urte dauzka. Xabier Munibe ikastolara dijoa. Hori da, aurrea bera, hoxe, 6 urte dauzka, Xabier Munibe ikastolara dijoa. Bertan gimnasia praktikatzea da gehien gustatzen zaiona. Eta opari bat eskatuko balu, larruzko pelota bat oparitzea gustatuko litzaioke. Momentuz, txalo aberetzako! Ignaziok, model, Ignaziok! Eta hona hemen finaleko bigarren partaidean eskader honek, Tania Carmona duizena 6 urte ditu, eta hemen bertakoa da Azkoitiarra
margotzea eta animaliak ikaragarri gusto komen ditu, horregatik ditu etxean, Erne, 3 arrain eta ninfa bat. Pikachu da bere pelikularik gogokoena, kanpinean pasatzitu oporrak, eta hemendik bere ama aurdun dagoena eta aita agurtu nahi ditu. Txalo ikaragarri hau, Taniarentzako. Oso ondo. Eta orain zein falta da, gure tren marabillosoa besterik ez, dator Felipe. Badator! Bai, hasi agerturatzen, ederki ba, beitu Josebak. Zure lekua hauxe da, hemen atzetikan, zu goxokin gorria zean ez, hemen xesto gorriaren atzean jarriko zea, bai? Zure goxokiak gorriak dira. Badakizu tximiniatik sartu bar diala, banaka eta punteria finarekin, bai? Beraz, 1, 2 eta 3, animo! Iaba! Hala, peitira! Aupa! Hala, Zumaiara, venga! Tania, hartu zure tokia, hortxe benta. Hoize da zure lekua, Tania. Banaka sartu behar dituzu, eta zure punteria erakutsi behar diguzu, bai? Beraz, 1, 2 eta 3, venga, Tania! Hala! Animo eska, iabau! Iapa! Ikore egin hau, Ia, lasai hartu. Hau bere egin. Iaba! Lasai, Animo, ondo aizeata, Venga, Tania! Tania! Iaba! Lasai! Lasai hartu, eta kontzentratu, Tania, iaba! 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 Eta... Primeran! Azken bi aukerak, 3, guazen marka! Ui, azken marka gailua! Oso do, Tania! Gure lekuetan jarriko gara, eta lagunok gertu ibili dira, baina irabazle bat daukagu. Josebak 5 hartu ditu eta Tania berriz 4, beraz gaurko irabazlea. Joseba dugu, txalo aberetzako! Oso ondo! Opariak hementxe ditugu. Ara, gure opari marabillosoak, gaur baloia denez bigarren geldituko denaren opari, Taniak baloi marabillosoa eramango du etxera, eta zuen txalo ikaragarria. Zoriona! Eta Josebarentzako txurrindan zugarri hau daukagu bere punteria erakusteagatik. Ederki bat txaloa beretzako merezi ditu eta... Oso ondo, eta orain opari hauekin, eskursioak ikain bat antolatzea goaz. Gero arte bat. Azkar, guazen, agur! Zoriona, Joseba. Guazen, Tania. Mikrobioikotxak ze uste zenuten? Ez nintzela berriro azalduko, ez da? Ba, hemen nago. Zabaldu zuen hau txikiak. Zabaldu hauak. Eta irentzi kakuzairen edabe magikoa! Gora intxortako pozoia! Sobredosia eman dizuen, eta ikusiko duzue. 2 minutu barru, tripako mina aukiko duzue, gero kakagurea eta gero kakalarria. Dazkenean, geltoki ziztrina hau, komuna zikin eta erraldoi batean bihurtuko da. Gora kakuzai!
Koloia kakaren kolorea da. Kakaren kolorea. Txiribiton! Txiribiton! Txiribiton, potolon! Atorrona, Txiribiton! Elkarrekin kantatu behar diaguta, etorri! Txiribiton! Kakusai etzegok hemen, etorri lasai motel, ator! Lasai, babolio! Uretara joango gaituk, eta horrela kakusai zaigu kurreratu ere egingo! Naikoa, entzun duzu, ba? Denok uretara! Zuen ipurdi zikinak garbitzeko! Iaba! Eta iaba! Ale, garbitu zuen ipurdi zikinak! Iaba! Iaba! Entzun. Orain entzungo duzuena, ez da okerra, Kakusairen puskerra! Gora, Kakusai! Iaba! Eta gora, Kakusai! Esan gora! Gora, Kakusai!
ikusi alduzue zelako trampak egiten dituen, Ikusi alduzue? Etzarete konturatu. Ez. Bai. Beno, gauzatxo bat kontatuko dizuet. Txiri buelta nire laguna da, baina errege bat da. Epotxen erregea. Ta, baldakizu zer den gehien gustatzen zaiona. Nire lagunari, txiri buelta erregeari. Nola ezetz? Bai eta, txiri buelta txintxilipurdi. Zer? Esnatu? Egunero, han bere herrialdean, bere lorategira, ateratzen denian. Hor dago. Majestate. Ai serani nemene sagliette, tu sai addosto cuore ingrate più di spiette, far me non può. Addò il fuoco voce ma si fuie, te lascia star. E non te corri appresso, non te struie, su a guardar. Yamman, coppa yamma ya, yamman, coppa yamma ya. Funicula, funicula. Coppa yamma ya, funicula. Funicula. Coppa yamma ya, ne yamma dalla terra la montagna non ha succede. Se vede Francia croce dalla Spagna, io vedo a te. Tirate con li furi di ton fatto, non ce lo sembra. Se va come allo viento l'antrasato, questa gli sa. Yamman, coppa yamma ya, yamman, coppa yamma ya. Funicula. Coppa yamma ya, funicula. Coppa yamma ya, funicula. Mirri, musikak egundoko etorkizunadik. Jendeak martxa eskatzen dik, dibertsioa, musika fresko eta modernoa. Basak jase egin nahi duan. Kakaokea. Kakaokea ez, Mirri, karaokea. Eta ni tartean egon da, txirriokea. Zaudete. Txantatatxan! Autotxokea ematen dik. Ago isilik, kakanarru. Ara, orain, kanta divertigarri bat aukeratuko diat, danak ikus dezazuen nola divertituko gare.
ikusi. Zer Mirri, unkituta? Unkituta, aspertuta, baldarrentzako plastaukea asmatu dukik bakarrik. Beti purrustaka. Tira, egintzak zerbait hobea, albaldi baduk, Tatxan, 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 taka-taka-taka-tatxan, txan-ka-tatxan-txan! Mirri, harriketarren garaikoa dirudi motel. Eta ze kantatu behar diguk? Eba Maritxu Jantzen, diririri. Edo oraindik okerrago. Poron pom pom, poron pom poron pom, pero. Ni pentsar. Balada erromantiko poetikoak aukeratu dituz. Goxo eta estiak. Patxanga, motelaze, patxanga! Inbidiotsua! Hau zabalik edatu ez nire repertorioarekin. Tira, eskerrak txiribitonek beinipein ez digula kompetentziarik egingo, One, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Play the glass right now. Join me high. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around this clock tonight. We're gonna rock, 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 so broad daylight. Gonna rock around this clock tonight. Kopela, Txiribiton, berriro porru xaldarekin turrada ematen. Hau da marka izue. 3 bailazo eta 3 karaoke. Ez dakit, aditu japoniar bat edo beharko genuke, 3 txukunea zein den erabakitzeko. Estela? Aliato, kakuoke despampanato. Ariato anderinoa, ongi etorri nire etxola apalera. Tira, Ariato anderinoa, musika gustagarri entzunei baduzu, sakatu karaoke berdea. Kaka eta golotza, gola musika solotza, beldea. Berdea. Oi baldor orba, oi baldorba, eguzki eta izeidor, batzardo ibai, kalburuarena. Puzkela eta kokotza, gola musika solotza. Tira, barkatu. Piskat gehiago arriskatu beharko dut. Badakit, nazioarteko musikarekin arriskatuko dut. Sakatu karaoke gorria, mesedez. Golia.
Sayonara, sayonara. Argi dago japoniarrek ez dutela gure artea maite. Ariato, ariato, txirri eskapato. Oh. Errepaso galanta eman diozu txotxodorri, Aliato, aliato, mi rio que es mi liato. Martxa pixka bat esasiko gara, bestela gaizki biliko gara eta, Ariatonek musika xorrotza nahi du, musika zorrotza jarriko dio bada. Javi Metal. Sakatu mesedez botoi berdea. Berdea. La barbacoa, como me gusta. La barbecue, la barbacoa, como me gusta. La barbecue. Aliato, aliato, barbacoa machacato. Komelas, arriskatu egin behar dut. Zorrotzagoa nahi du oraindik, zorrotzagoa. Punk! Ederki, doña Francisquita, sakatu botoi gorria oraingoa. Golia. Bai. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Yo tengo un chiringuito a orillas de la playa, lo tengo muy bonito y espero que tú vayas. El chiringuito, el chiringuito, el chiringuito, el chiringuito. Kopela txiribiton, hemen geratzen naiz, tontola honekin. Ariato, mirri, esfumatu. Ariatón, chiribitón, tonto potolón. Castina egiten lagundu nahi duzula, lagunduko dit, bai! Aliatin, kakuoke casting! Bai? Hemengoa, nor, zu, beste hau, beste oli, zuetanik, baina, erdira, gaizki atera da, dena aldrebes atera da. Baina hemen, inork ez du kantatu, pintxo naskagarria asa eskapada. Baina orain, beste leku batzu bizitatzera goaz.
duzu fintia barregarri horrekin. Ja. Txirrik, txanoa, eta bainu jantzia oparitu dizkit. Eta mirrik, uretarako betaurreko hauek. Eta txiribitonek? Txiribitonek. Ja. Igeri lekurako txartela. Uste dut bakidala nora eraman nahi duzun gaurkoan gure Pelipe. Bai, nagusi gaur Peliperi norabide zuzena jarriko diot. Igeri lekura goaz, glu. Ez da ideia txarra plistik-plasta bileko da denak elkarrekin, eta bitartian zuen lagunak, zoriontxo izaten saiatu musu handi bat, eta gerarte, aio! Agur! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naizta, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, nere bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi, bere bizarrakin.